El Atleti va a ganar la Copa del Rey. ¿Cuánto? 2-1. Al Córdoba, al Camp Nou. Jesús. Pero la Gavarra se va a hundir. ¿Cuántos detalles? Entorren, eseri lasai. Bai, hitz egiteran entorren. Pentsu bat prestatu dut. Ez, et, bai, ekarriko ditut. Ikusiko duzu ze gozoa. Barkatu, komunera joan naiteke? Bai, noski. Onduen dau. Bizkat galduta ikusten zaitut. Ez nuen espero harrera hau? Lasai. Kartek erakutsiko dizute ze bide hartu behar duzu. Zeri buruz nahi duzu galdetu? Maitasuna. Oso ondo. Ba, bai. Karta honek esaten dit, mutil bat dekozula, zure onduen, eta ze erlazio polita dekozue. Ziur zaude? Bai. Bai. Ez zaude momenturik oberenean, baina karta honek esaten dit, ume bat, irurtekoa. Bai. Ziur zaude? Bai. Eta beste gauza ez ari modezut, jondeko izena. Kontsulta berean hainbat galdera egin daitezke. Lanari buruz hitz egingo dizut. Ze, momentu honetan gauzak ez dago oso ondo, eh? Badakizu ez naizela etorri nire etorkizunari buruz galdetzera ez da. Funtzionaria zarela izango nuke. Eta udalatzean egiten duzula. Inspekzio bat egitera etorri zara, lan hau ilegala delako. Bai, udaletxerako egiten dut lan. Berdintasuneko teknikaria naiz, baina mutil lagunik ez dut, eta umerik askoz gutxiago. Jostailu hau, ume batek eman dit zugan etorri aurretik. Bera amari laguntzagatik eman dit. Orain nire txanda da. Ebaki. Itzaz ugalde deitzen zara. Maitasuna. Zure bizitzako mutilarekin zaudela uste duzu, baina berak ez zaitu maite. Lana. Tarotari buruz ez dakizu tutik ere, eta pisu honek ez dirudi tarotista friki baten adenik. Baina lan honekin zure mutil laguna etxetik kanpo manten dezakezu. Osasuna. Komunean makillaje izugarri ikusi dut. Hoietako asko, tatuaiak estaltzeko erabiltzen direnak, eta beste marka batzuk disimulatzeko.
zentzunez jokatu. Laguntzera etorri naiz. Joan antzarrak perratzera.